Suediako abesbatza honetako kide guztien prestakuntza musikal aberatsa. Horixe azpimarratu dute bai adituek eta bai epaimahaikideek. Goi mailakoa, bereziki polifonia erlijiosoa. San Jakobs ahots helduen abesbatza izan da aurten Tolosako abesbatza lehiaketaren irabazle. Polifonia eta musika herrikoiaren sariak ez ezik, euskal abesti baten interpretazio hoberenari ematen zaion saria ere eskuratu dute abeslari suediarrek. And I feel that my choir we have sung the best we can. So we are very happy with our singing and our performance, and then we had the pleasure to have the accompaniment of the jury and the audience also. So fantastic. Michael Wedar zuzendaria duela 20 urte Tolosan izan zen beste abesbatza batekin abesten eta orduan ere bere taldeak sari bat irabazi zuen. Eta gaur egun taldeko presidenteak ere abesbatzan abesten du. Irabazitako sari hauei esker Estokolmotik etorritako San Jakobs taldeak datorren urtean Hungarian jokatuko den Europako abesbatzen lehiaketa nagusian parte hartzeko aukera izango du. Tolosako abesbatza lehiaketak 45. urtea izan du aurtengoa eta 71 kontzertu eskaini dira egun hauetan.